naun orain zure aurrean, hemen gaituzu Jerusalem. Zure etxera, goaz jauna, hauxe da poza, Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Amen. jauna zuekin Eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna. Erruki jauna. Kristo erruki. Kristo erruki. Erruki jauna. Erruki jauna. Erroki dakigula jainko guztiz ahaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainko jauna, pekatarientzat errokia zera eta santuentzat zoriona. Pako, zure zerbitzariari agur egiten ari geran honetan, emaiozu parte zure aukeratuekin zeruko zorionean. Bizitza honetako heriotz lokarrietatik askatuta, zure aurrera ager dadin biztuera egunean, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apokalipsis burutik. Ni Joanek mintzo bat entzun nuen zerutik, eta horrela esan zidan. Idatzi ezazu, zorionekoak jaunarengan hiltzen diren hilaz. Bai, ala dio espirituak, har dezatela atseden bere neketatik lagun bai dituzte bere egite onak. Jaunak esana, Jauna dut Hartzai, ez naiz ezen, beharrean, larren gurian, anauetzan. atsedenezko urbizitara ark narama, tar bizkortzen ditarima. Jauna dut hartzai, ez naiz ezen, beharrean, larre guritan, ark nauetzan. Jauna zuekin, eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan, Jesusek honela esan zuen, bedeinkatua zu aita, zerulurren jauna, gauza hauek jakintsuei eta burutsuei gorde, eta jende xumeari erakutsi bai dizkiozu. Bai, aita, hala nahi izan duzu, nere aitak dena eman dit. Inork ez du ezagutzen semea, aitak baizik, ez da aita ere, semeak baizik, eta semeak agertu nahi izan dionak baizik. Zatoztenik gana, nekatuok, lanpetuok, eta nik arinduko zaituztet. Hartzazue nere uztarria, eta ikasi nigandik. Bihotz bera naiz eta apala, eta arkituko duzue, zuen arimentzat atseden. Nere uztarria
leuna baita, eta nere zama harina, jaunak esana. Eta da zuri jauna. Jesusek bere irakaspenetan gauzarik esan genezake aipatu digun gauzarik nagusiena, importanteena, izan du da jainkoak maite gaituela. Jainkoaren maitasuna guk imaginatu dezakeguna baino handiagoa dela. Eta ez duela neurririk, beti neurriz gainezkakoa dela jainkoaren maitasuna. Hori adierazteko modu ezberdinatan egin zuen Jesusek, baino besteak beste parabolak erabili nahi izan zituen. Bere parabola hunkigarrienetako bat behintzat dugu hartzai onarena. Jesusek jainkoaren maitasuna guri adierazteko, esan zigun, hartzai on baten maitasunaren antzekoa dela erakutsi nahi izan zigun. Hartzai on batek, bere ardiak bereiztu egiten dituen hartzai batek eta maite dituenak, eta batek arriskuren bat daukenean edo galtzen delarik bakarren bat, bera atzetik dijoa, haren bila. Ura salbatu, pizkar gainean hartu, eta artegira besteekin ekartzera. Maite duelako eta ezagutzen duelako. Modu hortan erakutsi digu jainkoak maite gaituela. Gure bizia ez da kasualidade huts bat, inongo zentzurik ez duena, baizik eta jainkoak eginak gera. Ez gaude mundu hontan besterik gabe, inongo zentzurik gabe, baizik eta jainkoak egin gaituelako gaude. Eta jainkoaren mezu nagusia da maite gaituela. Maitasun hori sentitu behar degula, bera errukitsua dela. Horregatik, bai mundu hontan gauden bitartean, bai heriotzako momentuan ere, nahi du hori garbi euke dezagula. Jesusek ere eskatu digu, jainkoak maite gaituen bezala, gu saia gaitezela elkar maitatzen, elkarri lagunduz, elkartasunez jokatuz, besteetaz akordatuz. Hoixe da Jesusen borondatea. Berak maite gaituen bezala guk ere elkar maita dezagula. Eta maitasun hori adierazi behar da batez ere ekintzen bidez, lagunduz. Norbait premian dagoenean aretaz akordatuz. Hoixe da Jesusek erakutsi nahi izan diguna, gure hartzaionak erakutsi nahi izan diguna. Gaurkoan Pako despeditzera hemen elkartu gera. Eta, lehen esan dedan bezala, heriotzako momentuan beti momentu gogorra da, beti momentu tristea da, edo zein garaitan aiatzen dela ere. Baina nahi du Jesusek ez dadila izan kristauontzako itxaropenik gabekoa. Alde batetik gogoan izanek, lehen esan dedan bezala, jainkoak egin gaituela. Eta gure bizitzak baduela zentzu sakon bat. Eta heriotzaren ondoren ez dela dena bukatzen, baizik eta beste bizi berri bat hasten dela. Bestaldetik ere jainkoa errukitsua dela. Eta desiotan dagoela gu bere beso artean hartzeko. Beti beso zabalik espero degula zeruan. Eta horrekin ere, naiz eta heriotzak tristura hori gugan eragin, nahi du Jesusek horrek ere halako indarra, halako itxaropena eman dezaigula. Pentsatzea gure jangoiko onak, gure hartzaionak denok euki nahi gaituela bere ondoan zeruan. Hoixe da gaurkoan Pakorentzat eskatzen dioguna gure hartzaionari. Bere bizia eskartuz, berak egindako guztia bihotz-bihotzetik eskartuz, gaurkoan despedida hori egiten diogu, eta guk sinistunok bere alde erregutuz. Jakinik gure jainkoak atseginez entzuten dituela gure otoitzak. Eta bera borondatea dela gure senidea, Pako gure senidea, goiko zeru hartan hartzea.
Horregatik eskatzen diogu gure hartzaionari pako har dezala, zeruko hartaldean, eser dezala goiko otordu buka ezin hartan, zeruan atsedena, bakea eta zoriona izan ditzan. Eta jakinik, eta honekin bukatuko dut, gure hildakoekiko harremana ez dela heriotzarekin batera bukatzen, aldatzen baizik. Horregatik eskatzen diogu goitik ere gure jaunari goian har dezala, goitik ere pakok gure alde egin dezan. Eska dezagun hilaren alde, Kristo bitarteko hartuz, gure otoitzak asko dezake, harenarekin elkartuz. Hartuzuk jauna, hilau zeruan, betiko bizi lekuan. Heriotzonek aideta lagun, asko ditu jota mindu, baina jaunaren agintzak beza, minori gozatarindu. Hartuzuk jauna, hilau zeruan, betiko bizi lekuan. Entzun aita ona bihotzez egiten dizkizugun eskariak Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Ama maite Maria, erikozu lagun, zure bitartez Jesus, ikusi dezagun. Bitartez Jesus, ikusi dezagun, aingeruzko lirio, estimagarria, usai gozoz kolore, zerutik jetxia, gordena zazu ama, guztiz maitatia, ez dezalak zikindu, virtute garria, ez dezalak zikindu, virtute garria. Ager zaitez jauna bako zure zerbitzariaren alde, eta egizu beronentzat eskaintzen dizugun pake oparionen bidez, pekatu kutsurik edo argalkeriaz egindako hutsik gelditu bazaio, garbi eta barka dakiola Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin. gora bihotzak, Jauna, eskerrak jangoiko gure jaunari. egokida eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen, onnai eta beti, zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoiko al guztidun, beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera guztien alde hilda, gu guztiok betirako hilez gaitezen. Gehiago oraindik, bere bizia eman du, gu guztiok betiko zuretzat bizi gaitezen. Horregatik,
aingeru taldeekin batean goresten zaitugu pozez beterik kantatzen degula. Kanta dezagun aingeruekin, zeruko kanta ederrena, santua, santu, santua zera, jangoiko gure jaunorrena, zeru talurrak goresten dute, goresten zuren armena, osana zuri zeruko jetan, osana ta goralpena, bedeinkatuan orain da beti gure gana datorrena. Osana zuri zeru goietan, osana ta goralpena, bedeinkatua orain da beti gure gana datorrena. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada ogitardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta jan guztio kontatik. Hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztio kontatik. Hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure serbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu, Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta elitgizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean, joan diren gure senideak, Pako eta gure hildako guztiak, haretzazu zeure aurpegiaren argitan. Errugi zakizkigu arren guztia betiko bizitza eritxe dezagun, Jangoikoaren Ama Maria Doazuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin, San Bartolome, San Miguel eta gizaldu guztietan zure adizkete izan diren santuekin, haikin batean gorez zaitzagun. Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoikoan guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, Gizakita gizarti guztietan.
salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedik zure izena, etorredi zure reinua, egin bedik zure naia, zeruan bezala lurren amere, emaia ikustu gaur, egun ondako ogia, markatu gure zorrak, guk ere gure zordunei, markatzen diegun ezkero, eta ez guren taldila eraman, baina atera gaitzazu gaitzekin. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zure agezu eretzan, zure hauste ta indarra, orain eta egi. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogo baten bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta amen. Emaiozue pakea elkarri. Pakeatu dugu. Maitasuna, pakearen kilmatera, eskertzeko, daure zure nadean, eta zuiadenean, jaunaren aurrean, berdin izan behar dugu parean. Anaitasun jatorrean, esku ematean, bihotzak sendi behar da pakean. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatuak kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, Jesus maitea zan, Azena kania, berak eman nahi, atota ogia, gure ezazabari, nitzeko aurrean,
familiaren izenean eta parrokiaren izenean eskerrik asko gaur honea etorri zeraten guztioi. Familiari une samin hauetan laguntzera, Pako gure senideari azken agurra egitera eta Jangoikoari bere arimaren alde erregutzera. Datorren igandean ere bere alde eskainiko dugu meza 12:00 betiko garaian hemen parrokin. Eta orain bukatu horretik azken erresponsoa egin dezagun. Beti betiko zoriona gure ingeri eman jauna, betiko argi zabalean zure argiak Kyrie eleison, Christ eleison, Kyrie eleison, gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia, zeruan bezala lurrean ere, emaituzu gaur egunotako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez duten taldean eman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Ireki ezaiozu jauna Pako gure senideari, argi eta pakeren zure etxea. Beroren alde ospatu bai dugu Pazko sakramentua, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, Eta zure espirituaren. bedeika zaintzatela jainko guzialdunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, Amen. zoazte jaunaren pakean. Eskerrak. Egizuzuk Maria,